Udako etenaldiaren ostean, Bermeoko udalak sexualitateari buruzko informazioa eta orientazioa emateko Bermesex zerbitzua martxan jarri du berriro. Bermesex sexuaren eta sexualitatearen bizipenean modu onuragarriak bilatzeko zerbitzu publikoa, konfidentziala eta doakoa da. Zerbitzu honen bidez, gazte bermeotarrei laguntzen zaie modu partikularrean ezagutu, onartu eta adieraz daitezen, bestearekin harremanak izateko modu onuragarriena bilatzeko. Xede hori lantzeko asmoarekin, gazte, familiarteko eta profesionalekin lan egiten dute. Bermeoko sexologia orientazio zerbitzua gizarte eta kulturetxean eskainiko da 15. Bermesex zerbitzuko adituak hainbat gairi buruzko orientazioa emango du ostiralero gaur hasita. Besteak beste, sexu bidez transmititutako gaixotasunak, antizorgailuak, tabuak eta sexu orientazioa. Gazteria saileko zinegotzi Alasne Zumetak azaldu duenez, Bermesex zerbitzuaren bidez, herriko eta eskualdeko gazteei lagundu gura zaie modu partikularrean ezagutu, onartu eta adierazi daitezen, horrela, euren adineko beste gazte batzuekin hartu emanak izateko modu onuragarriena bilatzeko. Bere esanetan, helburu hori lantzeko gazte, familiarteko eta profesionalekin lan egiten da. Orientazioa bideratzeko 3 eredu izango dira kontuan, programa eredua, orientazio eredua eta teknologia eredua hain zuzen ere. Zuzeneko arretari dagokionez, 15 egunean behin, 4:00 - 5:00 gazte, zenitarteko eta profesionalentzako aurrez aurreko arreta eskainiko da Bermeoko gizarte eta kultura etxeko 2. solairuan. Horrez gain, profesionalekin koordinatzeko aukera ere egongo da. Orientazio ereduaren bidez, profesional ezberdinekin eta familiakideekin elkarlanean, ume, gazte, familia eta hezkuntza baliabideen arazoei irtenbideak topatzeko bideak jorratzen dira, egoera bakoitzean esku hartzeko modu, eragile eta ekintza egokienak aztertuz. Bestalde, programaren ereduaren bidez, proposamen ezberdinak eraiki daitezke, besteak beste, sexu hezkuntza programak, guraso eskolak, profesionalentzako ikastaroak, berbaldiak eta informazio kanpainak. Teknologia berriek gainera gazteei zuzendutako aholkularitza ekintzak burutzeko aukera zabalak eskaintzen dituzte. Hori dela eta gizarte sare, korreo elektroniko, Skype eta chat bidezko arreta eskaintzen du Bermesexek. Honako hauek dira helbideak. E-postan bermesex@bermeo.eus. Skypeen orientazio.zerbitzua. Facebooken orientazio zerbitzua. Twitterren @sexorienta eta telefono bidez 644 8 9 8 zenbakian. Arreta orduetatik kanpo, mezuak utzi daitezke erantzungailuan.